Kaixo, trena dagoeneko martxan da, eta trenak bagoia beteko ditu. Kaso honetan, larriki gaixori dauden presoen aldeko bagoiak. Ekimena jarri da martxan, herri-zerri, horretan hasiko da, eta hemen dugun hau, Juan Gorriti eskultoreak egindako lekukoa da, lekuko eskultura ederra. Oinarrian, itxasoa du, araiz baraiatik, aralarretik, ura datorkigu, eta itxaso bizi bat, itxaso indartsu bat du oinarri. Eta oin horren gainean, orain mila urte, ezkur batetik sortutako bi aritz adar. Adar horiek mindu, zigortu, errezaizkigu. Eta gure lana da, denona, horiek osatzea, horiek batzea, horiek goxatzea. Eta indar horretatik eta batasun horretatik, argila sortzen da. Eta argi hori da, garriki gazuri dauden presoek ematen digutena, eta guk denok garra batuz emango dieguna. Beraz, bete ditzagun trena, bete ditzagun bagoiak, eta egin dezagun aurrera.